Arratsaldeon guztioi Bilbotik, hementxe gara Traineru Liga nagusiaren emanaldiarekin hasteko pronto. 5 minutu horraziko da Bilboko 8. bandera eta honekin batera Eusko Label Liga. Eta benetan mamitsua datorkigu eta ikusmina izugarria izan da. Hasi ginen Leketion demoraldiatariko lehen estropadarekin, KE Ligako 2 estropadari izan ditugu, emozio ederrarekin eta mamitsuak. Baina hau Liga nagusia da, Jaun Andreok, eta Liga nagusiarekin arraun demoraldiak, Traineru demoraldiak, beste puntutxo bat hartzen du. Erlojupeko lana dugu hemen, Ibai Zabaleko uretan, ea segertatzen den. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Zemuz dago gure aditu jauna, ondo? Oso, ondo. Amorratzen, ikusteko Erlojupeko hau duela 3 aste Lekeitiun hasi ginen, KE bat Ligako 2 estropada eder ikusi ditugu, baina gaur beste maila bat hartzen du honek Erlojupekoan. Traineruak, probaketak ere bukatu dituzte denak, eta, Erlojupeko hasteko Erlojupeko gogor bat, aizea dabil, un honetan, desentekoa, Maria hilak dira, beraz uste dut korronteak alako eraginik ez duela izango, eta iruditzen zait, aurretik hitz egin dugunaren arabera, batez ere Ziabogek eta Guggenheim inguruko bihurgune meandro horrek pixka bat markatuko dutela gaurko estropada. Debutariak ere baditugu, alde batetik ondarrutarrak, historikoak, Euskal Arraunketari dagokionez, bestetik Galiziako Ares, talde apal bat, beti gora etorri dena, eta playoffean maila honean aritu zen taldea. Oso arina, baina itsasoan eta benetan trebea. Ikusmina badugu, zuek ere bai, Sara Gandara lankidea agurtuko dugu, ea zer dioen berak protagonistekin ere, izan baita gaur estropada atarian. Arratsaldeon, Sara, zer diozu? Baita zurire, Mikel, Ibon ikusentzule aizue guzkiata dena atera behar dela, Eta hori, eguraldi nahiko petrala zegoela iragarrita, 20 gradutik berako temperatura daukagu, ez du ematen udabetean gaudenik, baina edonolare hemen dena dago prest. TKE hobeto esan da, TKE Liga honei hasiera emateko, KE Ligako estropadak eman ditugu, eta datu batzuk ematearren, gaur Lapurdik irabazi du, eta nesketan San Juan beste behin Jaun eta Jabe Gipuzkoako Ligan. Hemen ordezkarien armaia honetatik elkarrizketak, iritziak bilduko ditugu beti bezala estropadan zehar, ordezkariak eta presidenteak prest daude euren tokietan, batzuk eserita beste batzuk zutik, eta ordua, 7ak noiz iritsiko zain uretan traineruak beroketa ariketak egiten, eta esandakoa gaurtik eta iraiaren 17 bitartera arraunak hartuko gaitu. 2 minutu 7ak izateko eta zintzo hementxe dira arraun elkarteetako mutil guztiak lanerako pronto eta igo berriak izango dira, araudiak hori dio eta lanari ekiten lehenengoak ikusi dituzue. Frantziako turrean ere Erlojupeko lanean txirrindulariak eta hemen ere Bilboko Ibai Zabalen horrelaxe ekingo diogu lanari, Erlojupeko lanarekin. Ares lehenengoz, minutu bat berandago, Ondarroa jarraian beste minututxo bateko tartea eta San Pedro eta lehen txandako azkena Zierbena izango da. Eta gero, bigarren txandan, Cabo Astillero Tiranorio eta Orezko txandan, joan zen demoraldiko lau honenak, San Juan, Kaiku, Hondarribia eta Urdaibai, egungo txapelduna. Eta astear dira, bizkor lankideok pres baldin gaude, Ondarroa eta Areseko entenatzaileekin grabatutako hitzak ere ekarri nahi ditugu zuen pantailetara. Con muchas ganas, mucha motivación. Para nosotros esto es algo que nunca soñamos y estamos aquí y vamos a intentar aprovecharlo. El equipo llega bien, yo creo que físicamente estamos bien y a ver lo que somos capaces de hacer hoy. Sí, la permanencia entre comillas, ¿no? Venimos a disfrutar un poquito sin presión ninguna, si al final se consigue una permanencia, perfecto, si no tampoco, como es algo que tampoco esperábamos estar aquí el año pasado, pues un poquito disfrutar sin presión y evidentemente si puedes conseguir la permanencia, pues sí, vamos a pelear por ello, claro. Egiz esan, gogo handixaz ez, azteko ja, hau hilabeti nahiko luzien gazku, eta azteko goguaz, ilusioiaz, eta estropada ederra botateko ez. Gure helburu, aldan erregularrenak izan, aldaketak etxen beti estropada guztixetan, eta puesto lasai ibiltzeko morun, puesto bat lortzen dauen, badaki hau gatxegana, bentsat, zaingaz, ikusteko ia azkan filin nunga zen, ez?
Ea ba, laizter ikusiko dugu non diren denak eta hasi dira, ekin diote lanari, hor da Ares, Santolalla de Lubre, traineruaren izena, Agustin Fernandez, entrenatzailea bera patroilanetan, eta joan zen urtean playoffean aritutako kuadrilla da, Oinarria, etxeko mutil asko, eta hor aurten Ferrolaldetik ekarritako bi gizon sartu dituzte, Paulo Loureiro, Istriborren eta Ababorren Adrian Meizoso, pixkat ontzia indartzeko edo, ez Ibon? Kuadrilla harina, berak esan da Agustin Fernandez entrenatzaile eta patroiak esan da 73ko batazbestekoa pisuan, eta esan dezagun traineruak 17 urte dituela eta garai batean Urdaibairena zela, Bermeotarrena. Erne orain ondarrutarrak hasiko dira eta. Hor dira, momentu historikoa dau, Antiguako ama, Liga Nagusian, Euskolabe Ligan, babesle berriarekin, 15. edizio honetan, hortxe dira, Jon Iriondo, arraunlari eta prestatzaile, Inigo Larrinaga, hor patroilanetan, Arrobiko 11 gizon, Arrobia betidanik zaindu dute ondo ondarrutarrek, eta hortxe dira, aipagarria, behar bada, Manuel Lasarte, hortxe dela, ez? Ia esperientzia emateko edo. Mutila 3. tosta Baborrean, eta gainerakoan aurre demoraldik ikaina egin dute, neguko jetxiretan eta zoragarri ibili dira, behar bada, azkeneko estropadan lekeition, zalantzak orduan utzi zituen Antiguako amak, baina begira, hasieratik zeinen luzeari diren arraunean. Hor dira ondarrutarrak, eta irtera puntuan, San Pedrotarra. Hor da Libia trainerua. Harrigarria da, Ugaitz Mendizabal, luz aurten ere bai. Besoa hor bere tokitik ateratzeko zorian. Metro bat ez du irabaziko, baina. Bai, baina psikologikoki horrek bere eragin izango du. Hor dira, Arrostegi prestatzaile, Ugaitz Mendizabal patroilanetan, eta, veterano batzuk tartean, Aitor Altza hor da, Inigo Loiz errekuperatu dute, eta batipat aipatu beharko dugu, Aitor Artetxe. Hori da, Txerpen eta San Juanen ibilitako mutila. Arrosa kolorea utzi aurten eta San Pedrotarrekin ari dela, esperientzia handiko gizona Liga Nagusi honetan dudari da. Hori da, 3. tosta Baborrean, Artetxe, Karbaleda ere, tosta bat aurrerago, hortxe beste urte betez jarraitzen du, eta Baborrankean aipatuko nuke, Mikel Laza, Tolosaldeko mutila, iaz Getarian ibilitakoa, aurten San Pedrotarrekin ari dela. Hor ditugu, beraz, lanean jadanik, Ares, Ondarroa eta San Pedro. Eta momentuz, segundu batean dira dena. Eta hemen da Zirbena. Eta patroilanetan, Aitor Lazkano, Arrobiko patroia, Borja Gomez fitxatu dute, beste fitxaketa eder batzuk ere egin dituzte, Adrian González, Kaikuti, Fernando Ruiz, Leandro Salbaño, hauek fitxaketa garrantzitsua dira, Ibon, ontziari beste mailatxo bat emango diotenak, eta beti bezala, bai bateletan da trainiletan dotore, txapeldun, bai Euskal Herri mailan, bai Espainia mailan, baina ea orain, traineruan nola moldatzen diren ez da, Ibon, zer diozu? Azkeneko 2 urtetan, bote laburretan, nabarmen nagusi izan da Zirbena, gero, trainerurako saltori jauzi hori ematea kosta egintzaio, eta aurten, Kaikutik etorritako 3 gizon horiekin indartu da, eta aipatuko nukela, hor badirela, benetan, ibilbide luzeko gizonak, Luis Mibilar, Mario Hernando, Jaime Río, Sergio Montonegro, Zuzunegi bera, Iago Davila. Kuadrilla honi, nik uste dut aurten eskatu behar zaiola, horrezko txandara hurbiltzea. Pausu bat ematea, dudari gabe. Bueno, lehen txandako laguntzia lanean, aitzea ikusten duzuet, pixkat aldakor, eta orain 11-12 kilometroko golpetxoa, ez da hundia, ez da ufada indartxu bat, baina bada zerbait, eta erne kronoekin momentuz Ondarroa eta Zirbenen artean segundutxo bat, Ondarroa Ares baino 5 segundu bizkorrago eta San Pedro baino 1 bizkorrago. Esan daiteke lehen metro hauetan ondarrutarrak txukun xamar hasi direla. Une honetan guztiak korrontearen eta haizearen aurka doaz. 5:20 izan da itxas bera, eta lehen ere aipatu dugu, gaur korronte handirik ez dagoela, baina orain alde jarriko zai. Hor dira. Deustuko zubiaren parean kokatutako balizan, 4:54 lehen erreferentzia Galiziarrentzat, debutarientzat. Hor da Ares, gogoratu,
berriz 3 ordezkari dituela Galiziak liga honetan. Azken urtetako klasiko izan direnak Tiran eta Kabo eta iparretik etorritako mutilak, Aresekoak. Hemen dugu Zierbena. Momentuz, erreferentziarik onena Ondarrutarrentza da. Zierbena baino bat bizkorrago, San Pedro baino 2 bizkorrago eta Ares postera. Hemen, maniobra garaian, Antiguako ama. Abantaila polita lortuko dute, Aresen aurretik. 4 eta 49 Antiguako ama ontziarentzat. Ez dago gaizki. Hau ontzi barruan jakin da, seguru asko bigarren luze honetan, lasaitasun pixka bat gehiago ere izango dute. Niretzat aipagarria, momentuz Zierbena Ondarru baino 2 segundu motelago. Eta hor da. Lehenbiziko erreferentziak asko markatzen. Arraunketan eta mutilen animoan eta abar. Hemen da San Pedrotarren Libia, Ugaiz Mendizabalen agindutara. Korrontearen aurka baino, erditik joan behar. Ea ba, 4 eta 49 Ondarroak, Aresek 4 eta 54. Hemen San Pedro. Alberto Inurrategi aurrekalari lanetan, pasaden urtean, urtsibili zen, ordezko moduan batez ere, gaur estriborretik joan. 4 eta 52. Beraz, Ondarroak 4 eta 49, 3 segundura San Pedro, Laura Ares. Eta ea Zierbena. Zierbena eta Ondarroaren artean, 5 segundo. Nik ez duen uste. Horrelako errenta lortu bertzuenik Ondarroak behintzat, ez. Pronostikoen arabera, Zierbena genuen txanda honetarako behar bada indartsuena, baina gainera, segundu sorta polita iruditzen zait lehen luzeko datuak izateko, Ibon. Niri ondo, estropadazia horretik ikusi dugu, arraunak mugitzen eta neurriak eta aldatzen eta nunbait asmatu izango da. Ondarroak aurren denboraldi bikaina egin du, jetxiretan eta ondo ibili da, azkeneko estropadan Lekeition. Lekeition, azkeneko test horretan, zalantza punto bat, bai. Hemen daba. Zierbenarentzat, 4 eta 54, Aresen denbora. Aresen denboratan. Beraz, lehen Ziagoako erreferentziarik onena, esan dugu, Ondarrutarren Antiguako amarentzat. Borja Rodrigo daukat hemen aldamenean, TK Liga honetako presidente berria. Arratsaldeon. Arratsaldeon, buenas tardes. Debutante tú también, tenemos 2 debutantes en el agua, pero aquí también, Encantado de dar inicio a una nueva edición de esta Escuela de Liga y ojalá que salga todo de maravilla en este verano. De momento, en esta regata inaugural aquí estamos viendo mucha expectación, mucha gente a los lados del río. Sí, yo creo que estábamos todos con ganas ya de dar inicio a una nueva temporada, había muchas ganas ya de ver remo al máximo nivel y qué mejor pues este marco, esta ría de Bilbao, pues para coger una regata inaugural de la Liga. Borja, ¿qué esperas para esta temporada? Pues espero que salga todo bien a nivel organizativo en cuanto a la organización de los campos de regata y demás, y a nivel deportivo pues que haya mucha igualdad en todas y cada una de las tandas, pues a poder transmitir a los aficionados tanto in situ como en las televisiones pues la mayor competitividad e interés deportivo. Que así sea, eskerrik asko. Zuri, gracias. Borja Rodrigo presidente jaunaren azalpenak eta erne diferentziak aipagarria ditugu eta Ondarrutarren aldekoa dira, GPS-ak ematen dizkigun datuak. 5 segundo, Zierbena eta San Pedrori, 9 Aresi. Orain patroiek eta entrenatzaileek hartu beharreko erabakia honakoa, korrontearen eta izearen alde datoz, errekaren erdialdetik etortzea eskatzen du, baina pixka bat estriborrera joezkero, metro gutxiago egingo lituzkete, erabaki oso garrantzitsu, Argi dago, Maria Gora, txanda batetik bestera ere izango dira, diferentziak, eta hemen erlojupeko estropadetan tarteak ez dira ikaragarriak izaten, Ibon, eta tena zaindu behar. Erditik etortzearen arriskua, orain Ziaboga hartzeko, treniru atrabesten, lan gehiago izango dutela. Hemen da Ares lan erdita. Oso ona, Ziaboga. Galiziarrentzat, 9 eta 56 denbora. Oso ona Ziaboga. Asko botatzen du, korronteak eta izeak, eta oso estutik.
José Montero daukat hemen aldamenean. Ares, bizi, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo se espera esta temporada para un debutante como Ares? Bueno, pues con mucha ilusión. Costó mucho llegar aquí. Creo que el remo de Banco Fijo tenía una deuda con Ares y estamos en el paraíso de Banco Fijo. Y bueno, nos lo merecemos, hemos luchado muchísimo. Fue una temporada muy dura y bueno, vamos a pelear hasta la última gota de sudor que nos quede. ¿Cómo esperaríais acabar? Hombre, queremos estar entre los 10 primeros, ¿no? Evidentemente. Eso es nuestra ilusión y nuestro objetivo. Suerte para Ares, qué ricasco. Qué ricasco. Momentuz ondarrutarak indartxu, orduaz, lan erditan, 9:46, Gozon Arrasatek, orantxe atera du, aurrekalariak bere arraun txikia, eta oso lan txukune egiten ari dira. 9:46, ia 10 segundo lan erditan, Aresi. Nivel Mikel, ziaboga zabaltxeagoa, baina keratu ere egin gabe traineru. Oso azkarratera dira, eta orain, Ares eta Ondarru, haizia eta korrontearen aurka. Hemen dira Zierbenako gizonak, eta guazen metro batzuk egitera haiekin. Lanza, no quiero pasar el ataque. Al sitio atrás. No paso a banda. No adornes. Final, tapa bien. Lazkano gaztea patroi lanetan. Zierbenakoen ontzian eta bien bitartean maniobra egitera. Eta ipatuko dugu, brankan, babesle nagusiaren tarte horretan, izenik gabe, badakizue, zer esan nahi duen horrek, hor da San Pedro. Zain gain gainean, ziaboga. Soitxia, bai. Ea horren ateratzen dire. 9:51. Oso balekoa ere, Libiaren ziaboga. Beraz, Ondarruaren atzetik, 5 segundo, baina Aresen aurretik. Ares baino lau bizkorrago. Eta Zierbena San Pedroren denboratan ari dela, adierazten digu GPS-ak. Horrelako egunetan gure pantailan ere datu asko, eta gure lana da hori pixkat galbaeti pasa, eta zuei daturik aipagarrienak eskaintzea. Eta hauxe da datua, momentu honetan, Ondarroa oso ondo ari dela, estreineko estropada honetan. 6 segundora San Pedro eta Zierbena, 11 Galiziako Ares. Begira, Ondarrutaren keinu teknikoa, zenbat pasatzen duten, arrauna albo bat. Behar bada liga guztian, gehien bukatzen duen taldea da. Hemen dator Zierbena. Eladio Sánchezek sartu dugu. Bere arraun txikia eta Zierbenarentzat 9:51 baita ere San Pedroren denbora. Bueno, Ondarrutarren erreferentzia hortxe da, Bibon. Bai. Eta Zierbenak irtera oso ona egin du. San Pedroren aurretik ere ibili da 2 segundoan. Baina orain, Libia ez dator mantzoago, Beriutzen zaitoren, ziagoatik keragarri zabalatera. Behar bada propio. Haizea eta korrontea, saieste aldera. Alde neurrian. Haizea ez da oso altua, baina kolpetxo batzu bai. Gaur hemen Bilbon eguerdi partean eta baldintzak gogorragoa ziren. Ea orain. Jose Manuel Oiarbide, hemen ere aldamenean, Libia, San Pedro, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, denboraldi berri bat, Ibaian hasteko, zelan planteatzen da urtengo denboraldia? Bueno, planteamentua negua polita indeu eta orain beti esatetena. Aldan azkarrena bi atzien utzi eta gerokoak. Oztopoz beteta akaso, babesle faltarik hor, zesaia dan, traineru hauretara botatzea. Bai, ez daukagu, sponsor principal ez daukagu, eta zaila, oso zaila da, eta numeroak askotan ez dira ondo kuadratzen. Bueno, mutilak motibatuta daude. Bai, oso motibatuta ditza, eta a ber, gabez estropa ite egon gaur. Sorterik onena. Eskarrik asko zuri. Lengo demoraldian ere San Pedro horrela abiatu zen, apal, eta Arostegi entrenatzaile, eta izugarrizko hasiera uztailean puntu mordoa lortu, eta gero lasaiago ibili ziren, eta horrek ikaragarri balio du. Hori da, batetik puntua batzen direlako, eta bestetik konfiantza mailan ere, mutilak hasiarazi egiten ditu maitza. Guazen Zierbenako egin. Que no se levanta vos. Atrás. Atrás. Zierbenak orain segundu batzuk jandizkio, Ondarrua bostera dute, nolabait, eta San Pedro hori ontzi bat. San Pedro Ondarrurekin erreferentzia hartuta 8 da. Beste kontua, Mikel, hor beko palizako banderatxoa ia geldirik dago, eta hemen goikoa, hemen haizea nabarmen gehiago da. Toki batetik bestera, hori da. Ea ba.
Hirugarren eta azken ziaboga Aresentzat. 15 eta 11. Orain gustora estriborrera joko lukete patroiek metro gutxiago egiteko, baina askotan bide motzena metro batzuk gehiago egin izaten da. Korronteak eta izak lagundu egingo dielako. Goranzko bidea. Zierbena eta San Pedroren artean segundu pare bateko diferentzia da orain Bizkaitarren alde. Eta Ares desente atzeratuta. Ibon, hemen erreferentzia Ondarrutarekin hartuta, 13 segundo. Kuarrela harina, hauek segurazko itxasuan eta desente hobeto edo, ez dakit askoz hobeto ibiliko diren, baina hobesiago bai, hemen ikaragarrizko lana batioak eskatzen ditu estropa bere muene. Kuadrilla oso harina, 73 kiloko bataz bestekoarekin, eta halako kuadrilek batez ere halako egunitan sufritzen dute. Ba hor da, 15 minututik bera, Ondarrutarrak 14 eta 59, 12 segundu Aresi, eta ikusiko dugu, Zierbenaren erantzuna orain. Zierbena San Pedro baino pizkorrago dator, baina nik esango dut, Ibon, ez espero nuen maila nik behintzat. Zerbait gehiago espero nuen. Ez da ustenari, urrune batean 2 segundu kendu dizkio, baina San Pedro keutxi egiten dio. Izenez, Zierbenak aurretik eta beharko luke, baina hau azkenean taldea da. Talde kirola da eta uretan erakutsi behar da. Beste urtetan ere, horixe izan da, Zierbenari leporatu edo izan zaiona. Ez zuela trenerileatik patel eta treneriletako mailatiko zorruti zegoela trenerua, eta lehenbiziko estropada honetan ere, hala dirudi. Hor da, San Pedro. 15-0 zazpi Libia ontziarentzat. Sarrerakoaren ere aipatu dugu, Mikel, baina gaur estropada honetako gakoetako bat nabarmen ziabo. Estropada azkarrak dira, segundo bat, 2 segundo luzean kentze asko kostatzen da, eta gero, nabardura tetale txiki bat nahiko da ziabogan, luze osoko lanak altzeko. Bai, eta gero Lasalbeko bihurgune hori, eta korronteari nondik aterako, segundu txoren bat, hori da. Alako detaletan joango da gaurko estropada. Kontuan izanik gainera, denboraldi hasieran, treneruen arteko oreka handiago izaten dela. Halaxe da, estropada eremuko marka, 2014an Hondarribia jarritakoa da. 19-20-68. Ez da txantxetako. Eta hemen, Bilboko banderaren 8. edizioa dau, Hondarribiak 5 aldiz irabazi du, Oriok bat eta Kastrok beste bat. Eta hor da Zierbena, 15-0 bat, progresioan orain ematen du hirugarren luze hau txukuna egin dutela, 15-0 bat, eta asko hurbildu dira, Ondarroa eta Zierbena, ea oraindikan ez da bukatu hau, eta badaude metroak, metro asko. Begira Ondarrutarren maniobra, askotan ikusten dugu, hor estriborreko bastar horren kontra etortzen, eta gaur Ondarrutarrek erabaki dute, metro gehiago egin, baina korronte aprobetxatzea. Ea Zierbenak eta San Pedro. Hau da, une erabaki horra, hor pixka bat estriborrerago joan ezkero metro gutxiago egingo lituzkete, baina hor ia ondorik ez dago. Ondarroa eta Zierbenaren artean, une honetan, 2 segundu besterik ez. José Luis Herreria, Zierbenako presidenta daukat hemen aldamenean, arratsaldeon. Arratsaldeon. Empezamos nueva temporada, ¿con qué objetivos para Zierbena? Bueno, vamos a primero poco a poco a ver dónde la regata nos sitúa y después, bueno, como ya veremos lo que se puede llegar, a dónde se puede llegar. ¿Cómo estás viendo esta primera pelea en el agua con Ondarroa ahí marcando la cabeza de regata? Bueno, en la primera siempre un poquito de nervios y cosas y al final, pero bueno, yo creo que vamos a ganar la tanda y espero que vamos a hacer un buen tiempo. Suerte para Zierbena. Vale, eskerrik asko. Konfiantzaz beteta, Herreriaz jauna, Ibon. Nahikoa esan du, oraindik 2 segundo atzetik da, eta asko gustatuko, segundo bat. Baina progresioan datoz, Bai. Eta sufritzen orain Ondarroa San Pedrorekin ere, galtzen ari da, pare bat segundu galdu ditu. San Pedrorekin Ondarroa. Bueno, eta hemen datoz, Galiziarra. Ondarrutarrak dituzue pantailetan, baina orantxe, hor da, Ares, lehen estropada, bukatzeko azken txampan.
Ares, bai, 20-08. Halako korronte eta izarekin denbora ez da txarra, Zierbena une honetan ondarrutarren parean litzateke. Hemen datoz ondarrutarrak eta gu Gorka Elordirekin gaude hemen, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Zelan ikusten ari zara mutila? Ondo, oso ondo, ia zan lan bikaina egiten da, hortxe igualtan dira bazteko morun egon ginke. Debutariak nervioso? Apur bat bai. Baina, lan ederrera zetzen. Segi estopadaren bukara ikustera eta sorte. Vale, bihar komentateko. Vale, ondo, sorteo. Hemen dator, ondarroa, azken txampan, Iriondoren mutilak, eskatu, Larrinaga patroia, bai, 19 eta 55 ondarrutarren denbora, eta Zierbena eta ondarroren artean, une honetan, eunenekoak besterik ez. Eta hau jakinda, Zierbenak orain estutu behar du, gaia badu. Hor kontua da, iruditzen zait, Zierbenaga, hor Guggenheimeko bihurgun horretan, estropa eremuaren herrialdetik etorri dela, eta Zierbenak estriborrera gojo du. Metro gutxiago bai, baina kuadrilla ere, ur sakonera gutxiko ondoetan gehiago zigortzen duenak, indar gehiago xautzen da. San Pedro bera ere. Bai, San Pedro ari da, Zierbena eta San Pedroren artean badaude orain 7 segundo. Ea ba. Hemen dator Libia. Gogoratu ondarroak 19 eta 55 jarri duela referentzia. 20-08 Galiziako Aresek. Hemen dator San Pedro. Hor da Libia. Bai. 19 eta 59. Momentuz beraz, ondarroa eta San Pedroren artean lau segundutxo. Eta hemen dator Zierbena. 7, salta! 8, muere! 9! Azken txampan, eskatu patroia. Borja Gomez fitxatu dute demoraldi honetan, baina entrenatzaileak Juan Zuntzunegik Lazkano gaztearen arrobiko patroiaren alde egin du. Begira Aparizio. Estriborrankeko, Aparra Dariola lehertuta. Eskatu Lazkano, azken txampan Zierbena, gogoratu ondarrutarren denbora 19 eta 55 eta bai, azpitik dira Jaun Andreok, 19 eta 53 Zierbena. Herrerias presidentearen fedeak bazituen argudio sendoak itxura, Simon. Bai, baina kontua da, iruditzen zait, Zierbenak eta San Pedrok estropada amaiera hobea egin dute, ondarrutarre baino, ondarrutarren errendimendua, lehenbiziko erdian hiru luzeetan, hobea izan da eta bukaeran gehiago sufritu dute eta maniobran ere, hor Guggenheimeko maniobran, segurazki erdien eta beraz metro gehien beraiek egin dituzte. Hau da beraz, lehen txandak ekarri diguna, Bilboko 8. bandera dugu jokoan, Eusko Labele Ligaren lehen jardunaldian, Zierbenak irabazi du lehen txanda, 19-53, ia 2 segundora ondarrutarrak, 6 San Pedro eta 14 Galiziako Ares. Hor da zelkapena, Jaun Andreok, orain tartetxo bat iragarkientzat eta berehala 2. txandan, Cabo da Cruz, Astillero, Tiran eta Orillo.
Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, hor duzue Bilboko udaletxea, Oteitzaren eskultura dotorea ere bai, eta Jaun Andreok momentuz erreferentzia zierbenak markatu digu lehenengo txandan, 19, 53 eta 30. Hor Deustuko Unibertsitatea oso estropada ikusgarria, garai batean badakizu hemen, arraunzale veterano, Villa de Bilbao bandera, nolako ospea, nolako jendetza elkartzen zen hemen, eta egia esan estropada eremu honek horrelako estropada bat egiteko, erlojupeko lanerako, eta horrela izango da gainera, Liga Euskal Herrian, urrengo 3 urteetan ere, hasiko da hemen, Bilbon, eta ikusiko dugu, aurten ezinezkoa izan da, Euskal Herritik kanpo estropada bat egitea, baina urrengo demoralditarako, berriz ere hori berreskuratzeko moduan diren, Teke Ligako arduradunak ikusiko dugu. Hemen gorabera ekonomikoak alde guztietan daude Ibon, eta noski, zuzena, iruditzen zait, 18 estropada egin behar badira, horiek ondo prestatu, ondo egokitu, Liga aurrera ateratzeko behar den antolaketa oso hori sendotu, eta etorriko dira berriz garai hobeagoak Euskal Herritik kanpo, beste erakustaldi batzuk eta beste agerpen batzuk egiteko, ezta? Eta ezin da, okerrezpanago, Bordelen, Zaragozan, Bartzelonan, Sevillan, Malagan, izan da TK Liga azken urteetan, eta Liga azteko, lehen aipatu duzu, Bilbo iria, Villa de Bilbao ezagun hori, prestigik eragarrizko estropada zen orduan, eta ikusi besterik ez dago, zerari garen ikusten. Orain, arraunerako gogorra, beti izan da errekau gogorra, sakonera gutxiko urak direlako, urmeak direlako, gaur gainera, itxasbeheran. Oso hurbil. Probatzeko ona. Eta teste benetan latza. Bai. Bueno, Jaun Andreok, astear da bigarren txanda, lehenengoz Kabo, eta minutu bat berandu xeago gero Astillero, jarraian Tiran, eta azkenik Orillo. 20 segundo. Beni Silva prestatzaile, Kabo ontziari dagokionez, hasieran berarekin etorri ziren, gero emakumen arduraduna izan da, eta orain Gustavo Vázquez berriro errelego hartu, nork eta etxeko entrenatzaileak, klubak behar duenerako, hemen dago Beni Silva. Eta patroi aldaketa ere bai, Oskar Hermo patron. Alaxe da. Azkeneko urtetan Alfonso Díaz, aritu da, gaur Oskar Hermo. Eta begira, noruz doazen, Izkor, Ibon. Nabarmen, metro gehiago bai, baina korriente gutxiagoren bila, estriborrera jodu Oskar Hermo patroia. Beni Silvak esan da, dudaria. Beste patroi bat ere fitxatu dute, Daniel García, Ogrobekoa, Mekosen hasitako mutila, baina gaur etxekoaren aldeko apustua, Hermoren aldeko apustua egin du prestatzaileak, eta hor duzue Kabon veterano batzuk joan dira, erretiratu dira, baina oraindikan bizkarrezurra esango dugu, naiz eta 6-7 gizon garrantzitsu falta izan, mantentzen du. Mantendu, 7 baja izan dituzte, tartean Triñanez, Blanco, Brio, Núñez, eta azkeneko urtetan hortxe ibili diren mutilak, eta Arrobiko 7 mutilak ordezkatu dituzte veteran. Guztira gaur 12 lanean, Arrobiko 12. Ernest, bai! Hor da Astillero. Badugu gogoa, noski, baita ere Astillero ikusteko. Hainbat eta hainbat kontu entzun ditugu, negua oso gogorra izan da, Kantabriako lehen klubarentzat. Eta ea orain, Basile Matei, Errumaniarra, goi mailako arraunlari, klub honi asko eman diona, eta bera prestatzaile, naiz eta demoraldi hasieran, beste entrenatzaile bat ere ekarri zuten, hain zuzen Miguel Ángel Ruiz. Bermeon, arraunlari lanetan ibilitako Miguel Ángel Ruiz, baina gauzak oso nahasiak okertu eta azkenean Basile Matei prestatzaile lanetan Ibon eta ontzia, ikusiko dugu. Arazo ondirekin, hori da, ipatuko nuke, Banika ere, Andrei Banika hortxe dela, laugarren tosta baborrean, eta Ruben Montes, Alberto González estriborrean, eta patroi aldaketa hemen, Kabon bezalaxe. Jonathan Castanedo ez da urten, haren lekuan, Iban Gomez. Etxekoa. Hori da. 14 baja. Denak estriborrera, Mikel? Erneoren Tiran lanea. Kabok bezalaxe, Astillerok eta Tiranek ere, estriborrera jotzea erabaki du. Hor da Tiran, Jose Angel Cambadosek prestatutako kuadrilla, David Álvarez veteranoa patroi lanetan,
eta hemen ere aldaketa batzuk bai, negua gogor xamarra hauentzat ere, eta esan dezagun Donostiako estropaden ostean Adrian Lagok emandako positibo hori, metilexaminarekin, eta zigorra 2 urtekoa, mutila ez dago kuadrilan, baina holako albiste batek asko nahazten du Arraun Elkartea. Giroa erabat gastotzen du, aipa dezagun 8 paja izan direla, tiranen Adrian Lago bera, eta esate baterako Roberto Carlos Costas, Xaxa Hermo, kaikura etorri dena, eta 8 alta ere izan direla, tartean Astillerotik etorritako 2 mutil. Eta hemen da Orillo, epe berri bat, zabalduz, orduzue patroilanetan Aranberri, garrantzitsuena, Jon Salsamendi bueltatu dela herrira, entrenatzaile lanetan, Salsamendik izugarrizko lan egin du Oriotik kanpo, esan beharrik ez dago, bai Kantabrian eta baita ere Bermeon, Urdaibain, hor da lekuko bezala joan zen demoraldiko garaipen bikoitza, Liga eta Kontxa, Donostiako bandera, eta ilusioa behintzat berpiztu dute Orillo aldean. Salsamendik eta fitxaketek eta ontziak transmititu duena, orain artean... Aurre denboraldian, jetxira oso onak egin zituen, pasaden astean, Pasaian bertan, 3 segundora, eta azkeneko urtetan lehenbiziko aldiz, tituluak ere, hasi dira, bateletan, aulki mugikorrean eta bar, esperantza, piztu da Orio, taldea eraberritu eginda, eta beste azkeneko urtetan aritu diren, gizon oso garrantzitsuak, aurten ez daude, Irakoitz bera, Aritz Etxebeste, Aizperro, Manuel Bentaz, Anar Larrea, haien faltan, Paul Galdiz, Alexander Esteban, Persa Itzazkue, Jon Albizu, pixkanaka urtean zehar, ikusiko ditugu guztiak, baina talde eraberritua Orio. Eta Olimpiareran punta-puntan Espainiako txapelketan aritutakoak eta hor dira, eta aipagarria, Imanol Garmendia bera, eta gaur lehorrean geratu dira. Baina talde barruan dira, eta jakingo du Salsamendik, oie guztien ofizioa zukutzen, ezta? Bueno, ea ba. Momentuz, iadanik Orioren da referentzia, baina segundutxo batean dira, ez dago tartea hondirik. Astillero ere ondo, hasieratik, tiran segundo batera, Astillero orain Orioren kronoa hortxe markatzen, eta Kau ere 2 segundora. Beraz, hemen, ez da lehen txandako, lehen lutzean gertatutakoa ikusi, han azkar ikusi ditugu ja zulutxoak, eta hemen abantaila txikiagoa da. Lehen ere aipatu dugu, baina hor beheran, aizerik ez dago, Urazala ere leuna ikusten da. Estropa ere berean askotan baldetza ezberdin. Pantailan 5-0-2, hementxe da datua, eta, joan etorri egin behar da, Ibon. Joan etorri egin behar da, demorarik apalena da, ea, gero, orain, nola moldatzen diren bigarren luzean. Kabok 5-0-2. Nezate baterako begira, Ondarroak, luze batean, Kabo baino 13 segundo gutxiago behar izan ditu. Printzipioz, txandatik txandara, korronteak indar gehiago izan lezake, baina urak ere sakonera gehiago izango du. Txanda barruko referentziak Orioren aldekoa dira. Tirani segundu bat, Astillero eta Kau hori besteren bat gehiago. Hor pixkat arrontxiki iruditu zait, atera egin behar izan duela aurrekalariak. Bai, nahiko larri sartu da patroia, David Pérez, veterano hau ere. Ea ba. Ikus dezagun, Kabok 5-0-2. Egia zeinen zabaletik datorren tiran, Ea Astilleroren denbora, pantailan laster ikusten dugun, informatikarekin badaur, gora bera txikiren bat Ibon. Zer den prankariaren lana, Hor David Perezek arrauna atera izan ezpalu, estilborretik ez dut esango, baina gutxienean, buia hori jo egingo luke. Astilleroko trainerua. Astilleroren denbora, orainik ez dugu, gure barne pantailetan. Zabaletik, tiran. 6 eta 48 bueltan, gure kronoaren arabera, baina hor denbora kenduta, 2 kenduta, 4 eta 48. Bueno, orantxe ditugu denbora pantailan, Tiranek 4 eta 48, Astillerok 5-0-0.
Eta Kabok 5-0-2 denak lehen txandakoak baino motelago. Ea orain hori. Horren irakurketa, azkarra, txaron egin beharko du, baina lehenbiziko botean, korronte eta ize gehiago dutela. Orio tartea zabaltzen. Tirani post, Astillero hori 6, Kabori 9. Eta tarte handia da, Ibon. Tarte handia da. Honek ikeragarrezko konfiantza. Eta batipat tarte hau lortu dute nolabait luzearen bigarren zati horretan. Hori da. Lehenbiziko txampan guztie jotzen dute. Mendik Alberdi aurrekalari eta Gorka Aranberri patroi. Oriotarren denbora berehala pantailan, 4:54, hain zuzen, Zierbenak aurrez markaturikoa. Baina, orain etortzerakoan, azkar etorriko dira. Printzipioz orain kontra izan duten korronte eta izea alde izango dute. Eta bizkor, Oriotarrak hemen ditugunez, Jon Salsamendirekin estropadurretik grabatutako elkarrizketaren zatitxo bat ere eskaini nahi dizuegu. Bueno, egia esan aurten proiektu berri batipat netzako, mutilak iladanak aurreko urten hementzian. Baina, lehen urten hola lapurtuta esateko, etzian oso gustua bukatu mutilak burualdetikan. Eta urtean zehar saiatu geha, lanai sentido bat emanaz eta lan kantidaldik desente eginez eta kalidad aldetik dakiguna dieraziz, saiatu geha, neguta udaberri alik eta ondoen aprobetxatzen, eta hori behintzat usteet, helburu hori bete dela. Zentzazioa dakat, hilabete hobek ondo aprobetxatu ditugula, eta lan honorrek egitzeit errendimentu on bat emateko gaitasuna emango digula. Lan ona, errendimentu ona. Hor da, Jon Salsamendik esan dakoa. Momentuz, bigarren luzean, Orio tiran baino 4 bizkorrago, Astillero 7, Kabo 10. Eta ez dugu, bigarren ziaboga egin arte, beste txandarekin konparaketarik egingo, ez etzego iruditzen egokia, ez da zuzena, orduan etorri osoa egindakoan, orduan bai. 6 segundo horretik! Gorkak, 6 segundo horretik, eta segurazki hartu beharreko erabaki gogorrena gaur, orain hartu behar dute Jon Salsamendik eta Gorka Aranberri. Manuela Places, daukagu hemen, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, vemos llegar a Cabo aquí a esta segunda virada. No sé cómo la estás viendo en esta primera regata de la CT. Bueno, es una regata complicada. Tenemos mucha gente nueva, recién ascendida de la base. Y bueno, tienen que adaptarse y hay que remar, nada más. Muchos cambios. ¿Con qué objetivo para esta nueva temporada? Pues básicamente mantener la permanencia y que ellos se vayan acoplando unos a otros y cogiendo ritmo y cogiendo sobre todo experiencia. Pues mucha suerte para ellos. Gracias. Erneba, Jaboren denbora. Juan etorri eginda gero, 10-5 Aresek, orain arteko lanak amaitutako ontzien artean, badakizue, Zierbena izan dela azkarrenan lehenengo txandan, gero Ondarroa, San Pedro eta Ares. Aresek lan erditan, 9 segundu atera dizkio Kabori. Datua da, Bai. Ares Igoberriak, lan erditan, 9 segundu Kabori. Lehenbiziko luzean 8, baina korakoan ere, segundo bat. Bueno, Astillero. Argi. Berriro, arrisku ikaragarriak hartu ditu. Azken une arte, Iban Gomezek ez du trabesten trenerua. Larri, ia istriborretik, igual. Bai. Astillerorentzat, 10-0-2. Kabo baino, 3 segundu bizkorrago. 2 eskapada egin ditu, Bi ziabogetan. Hobe, 3. segurutuk ibiltzea, Ibon. Bai. Zer den askotan aurrekalariaren lana, Hor eskarmentu gutxiko aurrekalariaren bat tokatu ezkero begira David Perezek. Bulta hartu. Arrauna, Zita Amerikararekin babestuta. Ezken unera arte ez du sartu. Larri ibili dira, larri. Bueno, hemen da tiran. Bardo kontrainerua. Ermelo aurrekalari. Esperientzia hor da. Oso naziago. 9-44 tirane. Eta konparaketaragoaz, orain bai, Tiranek Aresek baino 2 gehiago, San Pedrok baino 3 gehiago. Eta lan erditako denborak ikusita,
esan daiteke Zierbenarentzat, noski, erreferentzia hor dago. Hor lan erditan ondarrutarrek zuten oraindik hobeagoa, eta ondarrutarrentzat ere gauza nola doazen ikusi talen joan etorri egin gero, gauzak benetan pozgarriak ondarrutarrentzat. Eta bekaldean, momentuz, Aresen atzetik izango genituzke Astillero eta Kabo. Badator Orillo. Orillo tiran baino 6 bizkorrago, bitraineru, Astillerori 13, Kabori 16, maniobraren aurretik. 9:56 ondarruk. Gorka Aranberrik, Endik Alberdik garrantzia sartu trabatu. Hortxe pixka bat trabatuta. Segundo pare bat edo 3 joan dira. Maniobrak zer duen, arrisku hori, 9:49. Eta libratu dute, nahikoa libratu dute, okerrago izan zitekeen eta. Ea Gorkak orain. 9:49 Orio, Ondarroak 9:56, Oriok 9:59, Zierbena eta San Pedrok 9:51. Ikus dezagun berriro. Hortxe geratu da. Hortxe. Arraunarekin, arraun pare horretan kateatuta. Gero arraunain hori eta lanak. Eta eskerrak, kablearen lana hori da. Gero arrauna ez galtzea. Baina segundutxoa joan dira. Pentsa, tiranekin 6 segundo horretik ibili da. Ziaboga horretik. Erdira. 3 bat joan dira hor Kareletik. Ziabogetan ere, Astillero, que susteren bat edo beste mandigu. Sarako, Astillero, Arratsaldeon, buenas tardes. Hola Sara, buenas tardes. Decía que acabamos de ver la maniobra de Orio en esta Ziaboga, pero las de Astillero también han sido un poco de infarto, Apuradas, la verdad. No te lo vamos a negar. Vamos ahí a rascar el máximo segundo y a veces nos puede dar más de un susto. Cuéntame, ¿cómo ha ido el invierno? Bueno, ha sido un invierno duro, ¿no? La verdad que, bueno, pues allí estamos solos, complicaciones para completar, entrenamos, pues, bueno, con gente de Castro y eso para completar entre semana complicado, el fin de semana bien, pero bueno, el trabajo está hecho y hoy ha empezado y hay que demostrar lo que está hecho. ¿Y cuál es el objetivo que os marcáis para esta temporada? La permanencia, o sea, claramente la permanencia. Es un equipo prácticamente nuevo, muchas bajas del año pasado, entrenador nuevo. La verdad que, bueno, estamos contentos, ¿no?, con el trabajo que vamos haciendo, pero la verdad que el máximo objetivo es la permanencia. Es que ricasco, mucha suerte, gracias. Gracias, hasta luego. Oinak lurrean, Astilleroko ordezkariak, Kobo Andereak, momentuz, Kabo da Cruz baino 3 segundu bizkorrago, 3 segundu bizkorrago, bien bitartean hor da Orio eta Tiran, txandako 2 indartsuenen arteko leia, 3-4 segundu bizkorrago doa Orio eta Renontzia. Orain ez doa azkarrago, Orio Tiran baino, biak abida, azken 2 minutuan, abiadura berean. Esan daiteke, gora beraren ostean, luzean, ez dagoela diferentziari, segundu bateko tartea bien artean, bai. Ota Kabo da Cruz. Referentzia kaskarrekin Kabo, Hauek erreferentzia kudeatzeko ez dute arratsalde egokia gaurkoa. Zer esan mutil hauek. Esperientzia badago, Beni Silbak hori gauza guztien gainetik badu, patxara, baina pasaden astean Galizian estropada izan zen, eta Kabok Aresi eta Tirani aurre hartu zien, gaur hona etorri, eta Moañan gainera, Tirango presidente oiari omenaldi egiteko, antolatzen den estropada da, eta orduan etxean, ez hain ondo. Eta begira gaur ordea, hobeto. Eta honek balio, benetan liga azten denean. Begira, animatuz, Orio, segundo tartea da. Lehenbiziko luzean ere, salbeko zubitik, ziago gara. Bukaerara. Eta maniobra horretan azken, beherakoan ere, salbeko zubi azpiko maniobra horretan ere, bueno, segundua joaten dira. Kabok 15 eta 25, 15 eta 26 Astillerok, begira ba, tartea hori 15 eta 25 markatu du Kabok, Astillerok 15 eta 26. Tirango ordezkaria daukat hemen aldamenean, Ángel Manuel Vieitez, buenas tardes, Arratsaldeon. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás viendo a Tirán en esta primera regata? De momento está saliendo bastante bien. Vamos a ver al final qué sale de ahí. ¿Cómo ha ido el invierno? Cuéntame, ¿cómo habéis completado el bote? ¿Cómo habéis completado el bloque? Tuvimos muchas bajas, entonces estamos en periodo de pruebas. Entonces, a ver,
y trataremos de mantenernos. Eso te iba a decir, bote nuevo, nuevo, con muchas novedades. ¿Qué objetivos? Pues en principio mantenerse y luego lo que nos dejen hacer. Bueno, pues nada, mucha suerte para Tirán, eskerrik asko. Hasta luego. Hor da Tirán. Eta Orioren tartea bikoiztuta. 3 segundutan ibili dira luze honetan eta seira ere igo da. Haizea ere orain indartsuago, gure komentarista postuan garbi antzematen dugu, udaletxearen inguru honetan kokatuta dagoen balizaren parean, helmugan, baina justu arraunlariak beste puntan ari dira orain Deustu alde. 15-0 bat, Zierbenak, Oriok ez du berdinduko. Baita, Ondarroak 14 eta 59, hor dira oriotarrak. Eta bandera ze txandatan dagoen, ez dago batere argi, Bate daki. 15-0 lau. Segituan erdira nola datorren. Orioren demora. Ura penantz datorrenean, segituan estriborreko bazterrera joaten dira treneruan. Begira ze maniobra, Gorka Lanberrik. Erdira. Ea ba. Hor, aipatu behar da, lehenengo txandan, Zierbenak asmatu duela, bukaera hortan, eta hor lortu du, ondarrutarrak gainditzea. Behar bada, ondarrutarrek kementxu ekin diote hasieran, da gero bukaeran behar bada pixkat hori ordaindu. Aresik nik uste kontrakoa gertatu zaiola, beraz, lehenengo estropada da, debutariak dira, eta bakoitzak bere estrategia eta bere urduritasunak, eta dana sartzen baita hemen lehian, ez? Eta orain bigarren txandan, hemen da Orio indartxu, galdu ditu 3 segundu hor maniobra hortan, baina ondo ari da, eta oso urruti ikusten ditugu Astillero eta Kabo, elkarren arteko estropada zein aurretik sartuko, ez? Iñaki Arostegi Orio txandako azken protagonista, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, urduri ikuste ditut. Bai, gauza estu dihua eta nola ez, lehenengo estropa eta urduri. Bueno, ikusi dugu aldaketa batzuk egon direla, hasi entrenatzaietik, patroitik, baina, konta idazun nola joan den negua. Negia zen aldaketa nabarmena, entrenatzailearen izan da, ez? Hortik aurra, arraunlarien artean hainbeste aldaketaren nuke izan dianikan, 5 baja izan ditugu, eta baja horiek ordezkatzeko beste 4-5 mutil etorri dira, baina, gero arrobiko jendeare igotzen nahi da, gaur bertan Xabier Manrique bere debuta egiten nahi da, ACT Ligan, eta, hortxe negua oso ondo junda egia zan, oso ondo lanean, lasai, eta, ilusio handiarekin udarako. Eta denboraldi honetako helburua koxka bat gorago kokatzea, ezta? Garbi esan genuen, lehen urten urruti ibili ginen lehenengo postuetatik, eta ezagete genuen Orio gorago ibili behar dura, eta helburu hori da, lehenengo postuetatik hurbilago ibiltzea, lehenengo estropa dauek ondo irteten dien, orezkotan dan sartzen gean, eta pixkanaka azten juten gean. Sorte hon, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Cabo da Cruz, 20 eta 22, Aresek 20-0 denbora markatu du. Erne, gora berak izango dira. Liga hasierako estropada hauek, beti esaten da lehenengo 2 asteburuak pasa arte, ez direla egonkortzen eta bakoitzak bere toki hartu nahi duela, neurri hartu lehiaketari, eta gaur ustekabeko latza Kaborentzat, eta kolpe bada, dudari gara. Eta aurrerantzean, txandak pixka bat zelkapenaren eta bakoitzaren maila antzekoaren arabera egingo dira, baina gaur urte hasiera honetan iazko zelkapenaren arabera izaten da, eta Orio eta Tirán hortxe 5-6 segunduan, azkeneko 3 minutuan. Hemen dator Astillero. Iban Gómez patroia eskatu eta eskatu. Leia bizian Astillero eta Kabo. Segundu bat hortxe. Bukaeran 20 eta 24. 20 eta 24 Astillerok Kaboren atzetik bukatu du. Estropada osoan aurretik ibili dira, eta bukaeran atzetik. Golpe psikologiko gogorra Astilleroko mutilentzat. Orain Areskoak izango dira gustora. Iadanik 2 atzetik. Eta Ondarroak... Ondarrutarrak zer esanik ez. Hor da Tirán. Itxura ona Tiranek, Tirán. Bai, 20-0-0. Ezken minutuan Oriok Tirani 2 segundo eman dizkit.
Hemen dator Orillo. Oraintxe txampa, oraintxe txampa. Tiran San Pedroren atzetik, bideo finisharen eunenekoak birrastertu behar dira, baina momentuz, Zierbena Ondarroa San Pedro Tiran Ares Cabo Astillero. Hemen dator Orillo. 41 balan. Eskatu eta eskatu, Meretzi 53 Zierbenak. Hemen dator Orillo. Begira, Indoren, begiak itxita. 60 metro. Hortxe izango dira. Ikuste, Barruti, azpitik, hortxe, bai, 49-82. Bideo finisa aztertu aurretik, hor da beraz Orillo. 49-52 apuntatuko dut, eunenekoak seguru asko ikutuko bai dituzte gero epaimailan. Momentuz, segundu erdi eskaz bat izango genuke, Orio eta Zierbenaren artean, Orillotarren alde. Estropada bukaera ona, Orio, kazeneko 2 minutuan, Tirani, 2 segundu jandizkio eta. Behin-behineko zelkapena beraz, Orio buruan, Zierbena 2, Ondarroa 3, San Pedro gero 4, jarraian Tiran, Ares, Cabo, 3 galiziarrak eta Astillero. Momentuz, esan dezagun, 4 euskaldun ditugu aurretik, eta ohorezko txandakoak ere horrelaxe dira, 4 euskaldunak, eta azken tokitan, Tiran, Ares, Cabo, galiziarrak eta Astillero. Bueno, jaun Andreok, erreferentziak hauek dira, epaimaitik berehala emango dizkigute datu zehatzak, eunenekoak eta kontuan hartzeko, eta erne iragarkien ostean, ohorezko txandan, San Juan, Kaiku, Hondarribia eta Urdaibai arituko baitira Bilboko 8. banderaren bila.
Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bilbon gara, Bilboko 8. bandera jokoan Ibaizabaleko uretan, Eusko Labe Ligaren 15. edizioa hementxe da jaun Andreok, eta lehen jardunaldi arlojupeko lanean, benetan mamitsua doa, hori jorena da denborarik onena. 19, 52, 84, lehen bitxandak jokatu eta gero. Zierbenari, 50, hor da pantailan, guk duguna eta pantailan zuek etxean ikusten duzuena pixka bat ezberdina da, baina segundu erdi bat Orioren alde. 3. Ondarroa, 4. San Pedro, 5. Tiran, gero Ares, Kabo eta Astillero. Eta ontziak badatoz, uste dut badugula denbora. Guazen bizkor bi protagonisten hitzak kartzera. Alde batetik Joseba Fernandez, Urdaibeiren prestatzaile berria, bestetik Mikel Orbañanos, Hondarribiarren entenatzaile veteranoa. Posik ez, ja, estropadak astea joazti, eta arraunari bat egin izateuna hori da, estropadak arroen itia, eta egia esan, igualditiak ez dugu asko launduko, baina, dena ondo juten dan, liga politik bat ikuste deun, eta gure aldetikan, alik eta, garaipen gehienak lortzetugu. Ondo ez, egia esan, azkenengo urtetan indeun lana jarraitu dugu egiten, aurten baita, eta horrek esan nahi du aldaketa hondilik ez dugu izan, eta behintzat orgoran ibitzeko treneru bat izan bergen dukela. Gertatzen da kirola dela, eta aurkarik entrenatzeguela eta gaina ondo, eta alde hortatik ikusi berrez, aurkarin mailare zein izangoan, eta alde hortatik aterako ditugu konklusio. Uste dugu ondo egizten diana, gaurko estropadara, azkeneko gunetako sensazioak ona dira, eta astean zehar bai hemen jardungea entrenatzen, botia ondo ateatzen zen, konfiantzaz gatoz, eta espero du maila hona matia, gero pixkatu beto pixkat gehiago bizko gutxizioak matzia, horrek pixkat erabakiko du, zeinek irabazton da, zeinek ez. Eta non daiteke gakoa, uste dut bakoitza bere lanari kapaz izatia heltzen, ez? Uste dut gaurko eguna lehenengoa denez, berba da ansiedade urduritasun puntu bat on daitekela, eta bere laneko helburutik gertuen dauna, horrek eramango du estropada. Ea hemen da horrezko txanda, San Juan, Juan Mari Etxabe prestatzaile dela lanean, Endika Perez patroi lanetan, eta hor dira, bizi 43 minutu, hor palade ritmoa hasiera honetan, hasierako txampan, eta aurreko erreferentzi guztiak izan da, aurreko bitxandetan gertatutakoa jakin da, lana gogor egin beharra dago, dudarik gabe. Hemen da Kaiku ere, eta badoaz. Badoak Kaiku, Korta eta Cruzes laguntzaile duela prestatzaile, eta patroi lanetan Iker Jimeno. Aldaketa itzugarriak negu honetan Kaikuren ontziari dagokionez Ibon Gaztañarte. Kaiku eraberritua, azteko patroia bera, eta pentsa 11 alta izan dituzte, eta 9 baja. Azken urteotan horri izan diren Zurinaga, Calleja, Galdiz bera, Salbaño González, Gentza Zubiri, Urdaibeira joan dakoa. Azken unean Esteindal, Fede Esteindal ere, ere hori eginda, badakigu negu oso gogorra izan dela, baldintzaldetik eta bar, baina Lekeition bandera irabazi zuen, eta nik uste dut guztiok harritu gintuela Kaikuk eman zuen, baina nik uste dut 13ko politetik gorakoa daukala Kaiku. Kaiku eta San Juanen artean segundutxo bat, pare-parean dira biak, gogor lanean, Erne hemen da Hondarribia. Hasi da Ama Guadalupekoa. Begira, Kaikuk ez du estriborrera, erdi-erditik jarraitzen du. Hortxe doaz. Eta Hondarribiak ere ala ematen du, Itin bat bai, baina hortxe bai. Serio erditik lanean Hondarribiarrak, Orbañanos prestatzaile, Amunarriz patroi lanetan, eta aurten heldu berriak, Endika López eta Larrañaga kanpoan, eta ipagarria Xabier Etxebesteren baja baita ere, ez da? Hori da, gaitza jota. Mononukleosis izeneko gaitza jota, oraindik arraunean egin ezinik, Xabier, eta pasaden urteko taldearekin alderatuta, Inigo Jauregi, Ugut Bilbao, Ekaitz Aznar, eta batez ere, Asier Purtasen Endika López etorri da, San Juandik, Larrañaga ere bai, Kaikutik Jon Larrañaga, eta jarra, eta
Nire iruditzen zait, liga honetako itxasargia dela oraindik. Hondarribia. Blokea mantentzen du, masua mantentzen du, entrenatzailea, hor da. Eta alderantziz, hemen da, egungo txapelduna, Urdaibai, hauek aldaketa asko, alde batetik Salzamendiren zikloa bukatu, orain ziklo berri bat, baina baita ere zabalak abitaina, eta jende garrantzitsua irten da, eta hala ere, fitxaketa oso aipagarriak, oso ondo aukeratutakoak iruditzen zait egin dituztela Bermeotarrek ibon. Hori da, azteko patroia bera, Vicente Carpintero, beste patroi honenaren sari ere abazitakoa. Hanketik Mikel Calleja estriborrean, Gentza Zubiri, biak azken urteetan Kaiku nibiltakoak. David Alfaia rekuperatu dute. Hori lehen Urdaibai aritu zen, gero Tiranen ere ibilitako mutila. San Juandik, Peñate Izagirre etorri da, eta Carlos Mañas ere Baborrerako errekuperatu du. Eta gaur, talde honen maila ikusteko, beste Joseba Fernandez, Oskar Bidez Txila eta Xavier Zuleika lehorrean dira. Hortik, atera ditzagun kontuak. Rotaziotarako aukera ederra duela Joseba Fernandez. Bueno, hementxe dira. Lanean denak eta Hondarribia eta Urdaibai eta Hondarribia parean, Kaiku eta San Juan segundu bakar batera. Beraz, segundu bat, 2 segundutan dauzkagu, 4 trainerua. Eta tetaile bat, Mikel, aurreko txandako 4 ontziak eta San Juan ez bezala, azken 3 lekutan atera direnak, alegia, Kaiku, Hondarribia eta Urdaibai, estropada eremuaren erdi-erditik korrontea eta izearen aurka. Ea ba, Kaiku eusten ari da, Urdaibai eta Hondarribi parean, Kaiku bira, San Juan 3, hemen da San Juan. Hor da, berriz bere arrobiarekin lanean eta ikusten da behontzia ere, ondo ari dela KAE Ligan. Etxaberentzat hor, erronka, dudarik gabe. Hor da erreka, 4:43. Ikusentzule, orain heldu baldin bazara, gogoratu, joan etorri osoa eginda, izango dituzula referentzi zehatzagoak. Korrontearen eraginez, hemen txanda batetik bestera eta badirelako. Diferentzia, Maria poliki, noski, aldatzen ari da, eta horrek ere une batetik bestera eragina du, haize golpetxo batzuk ere bai. Ez da gaur haizearen eragina oso nabarmena izango, ez zait iruditzen, baina Mariaren gorabera hori bai, dudarik gabe. Oso azkarrari dira joaten, Beira oso azkarrari dira joaten. Mira, lakaren argazkiarekin, Bizkaitarraren aurrean. Omenaldi polita, dudarik gabe. Joan zen urtean kortarekin, prestaketetan aritu eta hor da. Jori Zorbigozo aurrekalari, ia San Pedro aritutako mutila. 4:49, Kaikurentzat. San Juanek 4:53 markatu ditu. Ia orain Jimena Userra egiten duen, erdira doa. Urdaibai eta Hondarribiren artean, tartea segundutxo batekoa da. Hondarribiko berdeen alde. Hondarribiko orain Urdaibairi 1, Kaikuri 3, San Juani 7. Azken urteetan, Hondarribiarrek ustaila harrigarriak egin dituzte, batez ere liga hasieretan, eman dute, diferentziarik handiena orduantxe izan da, eta estropada askarretan, erlojupekoetan, bikain moldatzen den taldea, gaur hasiera honetan, bere ohiko maila. Hor da Hondarribia, ama Guadalupekoa, Gontzalo Carrion, aurrekalari. Bizkor maniobran, bizi, hori da ontzi honek, kuadrilla honek, entrenatzailearekin, patroiarekin, mutil guztiekin lortu duen, nolabaiteko gauza eder bat, maila eder bat, aberastasun bat, esango dugu, baduela hor Hondarribia. Segituan joan da, Joseba Munarriz, estropada eremuaren erdikaldera. Xabier Etxebeste aipatu lehen, 4. tosta Baborrean ibiltzen den mutila, gaur Urko Redondo doa. Aurrekalari aritzen den mutila harina, traineruaren gerri-gerrian. Nola aldatzen den, irizpidea eta entrenatzaileen ikuspegia. Garai batean pentsa ezina zena, 78, 79 kilotako mutila hortxe, traineruaren gerrian jartzea. Hemen Urdaibai. 4:47 Hondarribiak, 4:49 Kaikuk, San Juanek 4:53. Mikel Azkarate, aurrekalari. Hor dira Bermeotarrak, patroianetan, Carpintero gogoratu, 4:48, segundu eskaz bat Hondarribiren alde.
eta lehen Ziabogako datu dana kontuan hartuta, Hondarribirena da referentzia, 4:47. Begira, barne informazioa, endikak bere mutilei. Guri 6 markatzen digu, Urdaibai eta San Juanen arteko diferentzia, eta endikak 4 izan die mutilei. Xavier Arraraz, daukat hemen aldamenean, San Juan, Arratsaldeo. Kaixo, Arratsaldeon zera. Beno, azteko, zorionak neskengatik, Gipuzkoako ligan, Jaun eta Jabe, 4-4. Bai, hala da, neskak oso indartsu hasi dira, eta gero daukagu betraineroa ere bai, hortxe dabiltzala burrukan Lapurdikoekin. Dagoeneko bi ikurriñara basi ditugu, bino, bueno, gaurkoan ezin izan du da, eta burrukan. Oraingo zondo, ea mutilekin ere errepikatzere badaukagun. TK liga honetan aldaketa batzuk bai, ze helburu dauka urtengo San Juanek? Bueno, helburua aurrenekoa izaten da mantentzea, bino baikarroak izan behar dugu, ez? Eta helburua izan behar dugu joan dan urtekoa egitea, zatik ez? Guk arrobiakin apostura egingo dugu, eta haiek maila emateko aukera badaukate, eta guk konfiantza oso daukagu beraiengan. Sorterik onena, arrasarentzat. Eskerrik asko zuei. Xavier Arraraz, apustu garbia, San Juanek arrobiaren alde, 3 traineru lehian, hori jok ere badu, baina hori oso gauza zaila da gaur egun Ibon, oso zaila. Eta, bueno, entrenatzaile Omari Etxabeiaz neskekin aritu zena, lehen ez dugu aipatu, Getariatik Jon Urreizti etorri dela, Beltxor Ramunarriz, Hondarribiatik, baina gainerakoan etxeko jendearekin ordezkatu dituzte bajaia guztia. Ba hortxe dira. Zorrotz, San Juandarrak. Eta bulta azkarra egiten dute. 9:59. Hori horren denboran, eta Ondarro baino 3 ezago. 9:59. San Juandarrentzat, lan erdita. Hondarribi eta Urdaibiren artean, anomometroa, GPS-a markatzen digun zenbakia, 0 Ibon. 0 bai, eta 0-0-0. Eta Kaikurekin 3. Kaiku ere ari galanean, eta Kaiku estropa derdia. Kasualitatez izan. Zenba kontu entzun ditugu aurten ere Kaikuren inguruan, negu gogorra egin zutela eta bar, baina kuadrilla hau, azken 2 estropadetan oso azkar dabil. Behar bada joan zen urtean bezala, gertatuko zaio, Jose Luis Kortak zuzentzen duen kuadrilla honi, errotaziorako aukera gutxi eta hortxe, garaipenerako lehia horretan, ezin, eta baina demoraldia ona izan zen, joan zen urtekoa, da urten aldaketa asko, baina hasiera honetan gaur, lehen estropadaren erdi hau aztertzen badugu, hor daude. 2 haundiak aurretik, Urdaibai, Hondarribi, Urdaibai, eta Kaiku hor txandan. Gero, konparaketa Oriorekin egingo dugu, noski, 19:82, hor da Orion. Orain arte, lana bukatutako guztien artetik azkarrena izan da. Gogoratu, Orio, Zierbena eta Ondarroaren artean, 2 segundu eta 28 egunen bakarrik izan direla. Baina lan erditan ondorio bat aterako nuke, Mikel? Bandera tandan dagoela. Bai. Gehienetan izaten da hori. Eta hauek joaneko luzean egindako kronoak ikusita, hortik ja ondorio bat bazegoen. Ea hemen lan erdita. Hondarribia. Hor da, Ama Guadalupekoa, 9:27. Maixu Ziaboga gaur ere, Ziaboga aparta. Dagoeneko gubera pasaz. Beraz, Kaikuri 5 pasatxo, gero Ondarroa Orio, jarraian San Juan, 9:49, San Juan Orioren denbora, eunenekoak eta hor alde batera utzita. Eta bueno, hortxe dago lehia. Ea hemen. Urdaibai badator. Urdaibai, hor da Karpintero. Orain txaskatu du amarrekoa. Guazen metro batzuk, Bou Bizkaia utzina. Ziaboga azkarra nahi du, Aurreti dira, 2 segundu bizkorrago sartzeko. Azkarate prest. Gain baborra gabante. 9:24. Ziaboga harrigarria Hondarribiak eta Urdaibaik. Eta azkarrago Urdaibairena iruditut. 2 segundu pasatxo Urdaibaik Hondarribiri, orain 3.
Urdaibaik 3 Hondarribiari, Kaikuri 9, San Juani 16. Iztutu dute, Iban? Bai, Urdaibaire Ziaboga azken minutu erdia, umei irakusteko modukoa. Zein nola ezka duten amarrekoa, nola jo duten, ez da bat ere geratu trenik. Ea nola reakzionatzen duen orain Hondarribiak, segundo golera aurrean. Guazen ba, Ama Guadalupeko ara. Guazen equipo. Ataca ahora es va de acabar. Hay que tumbar y acabar. Erra. Amarrekoa. Begira, atzera begiratu du, Jose Amunarrizek, ez da ohiko keinua izaten, baina askotan ikusteko Urdaibai nondi datorren. Hori ere izan daiteke. Pedro Mari Abando, Kaiku, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, aldaketaz josita datorkigu aurtengo Kaiku, Bai, egi da, bai babarreti, bai esteborreti, bai patroia, aldaketa 8 beratzi baja egon dire pasan urtetik ona. Eta, bueno, ikusten dugu ez gare ibili kilometro asko, baina nahiko ondo moldatzen ari direla. Gente momentu zerantzuten da bilela, eta hortxe amaitxuten badugu lehenengo txandakoa, lehenengo lauren arte uste dut nahiko posi gontzake. Hori denboraldi osorako proposamena edo gaurko estropadari dagokionez? Bueno, gaurko estropada izin da tezi garrantzitsua ez da, eta bueno, moralki nik uste bier gure estropada izango da Portugaleten. Eta, bueno, danak jartzik gaituzte bigarren txandakoa, momentuz lehenengo txanda jarritzen dugu, eta, bueno, hortxe jarritu dugu. Eta denboraldia luzea da, sorte hon. Bale, eskerrik asko. Equipo! Son 15 Kaikutarrak orain 11 segunduko atzerapenarekin. Urdaibai buruan, Hondarribia 3. Abiadura berean orain. Hor dago. 2 minutuan, Hor da San Urdaibai Juan. Hondarribia. 50 metro. Badoaz azken maniobra egitera. Hor da erreka. Abisua, Ibairi. Baiziztiaga. Azken urteetan, Frankari lanetan ari den gizona. 0-3. Oriok 0-4, bueno, biharko horezko txandarako. Hor dago. Horren leku hori ondaiteke jokoan. San Juan darrentzat. 0-3. Ondarroak 14-49 egin du, Zirbenak 15-0 San Juanek 15-0, baina orain hauek egan egiten etorriko dira Igon. Ea ba. Hor da Kaiku. Eskatu du amarrekoa, begira, patroi guztiek nola eskatzen duten amarrekoa. Hondarribik beste segundo bat galdu du, Urdaibaik Hondarribiri 4. Honezkero badakite hori, Bou Bizkaiako arraulariek. Kaiko 12, San Juan 22. Horta Bizkaitarra ontzia, 14 eta 53. Jori Zorbegozo, aurrekalari lanetan, pasaden urtean, San Pedron aritutako mutila. Kaikurena izango da, orain arteko guztien artetik denborarik onena, baina bi indartsuena falta dira. Urdaibai, azkarren ari dena, eta Hondarribia, 4 segundu bien artean, egungo txapeldunaren Urdaibirena. Hor da Hondarribia. Joseba Amunarriz, eskatzen. Ea ba. Hor ditugu. 37 palada, Ama Guadalupe. Hortxe maniobra. Gontzalo Carrion. Hor barrura, arraun txiki. Gaur treneru guztien aurreak garbi. Balki gabe, pestaini gabe, zertxo ere gabe. 14 eta 54. Begira zeinen estu atera den, Aurrekalariak gehiago heltzen dio, patroiaren zabalago sartzen da, estu ateratzen. Argi dago, bandera esan dugu lehen horrezko txandan, eta bandera bideratua izango luke Urdaibaik, orain arteko maila hau mantentzeko gai baldin bada. Orain segundu. 3 segundu, baina Ziabogan ezin du utxegin. Halako egunetan, Ziabogetan utxegiteak erabakigarriak izaten dira. Hau pasa behar dute orain, maniobra egiteko 60 metro. Ziaboga pasa ezkero, azkeneko luzean izango du margina. Bai, eta irutzen zait gainera, bigarren luzearen bukaera oso ona egin dutela, Ibon. Baina bi eta bi ez dira lau, Hori eskolan bai, baina gero itxasoan, ibaian, estropada munduan eta beste hainbat kiroletan. Eta beste kontuak, Mikel. Kontuak ez dira. Guk ez dakigu orain
fisikoki eta, nola joan diren bitaldeak askotan, biak denbora berean bai, baino talde bat bestea, baino nekatuagoa joaten da, eta hori ere kontuan hartu behar da. Bueno, ontzi bat Bermeotarren alde. Maniobra eginda gero, hori da datua. 3 segundo, Kaiko 13 da, eta Urdaibai, hortxe da, hori kudeatu behar du. San Juan 24, hemen bakoitzak orain bere erronkak ditu. San Juanen helburua, aurreko erreferentzioiek konfirmatzea. San Juan Orio, Zierban artean zegoen hor, eta hor du erronka. Laugarren lekua dago jokoan, Bai. Kaiku, 3. postu hori babestea. Hondarridik, segunduren bat jatea Bermeo hori, tajan dio, orain 2 dago. Segundola jarri da, Ama Guadalupekoa. 2-3, hor dabil GPS-a dantzan, hortxe dago lehia. Eta hemen nervioso daukat, Francis González Etxabarri, zer gertatuko zain, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, diferentziazia bogan por segundutakoa, baina orain ja gutxituz doa, eta azken luze honetan emozioa erabatekoa da. Bai, hala da, ikusten nahi gara estropada oso gogorra gertatzen ari dela, biek hor gaudela oso segundo gutxitan, eta, bukaeraraino burrukatu beharko dugu, lortzen dugu segundo pare hori jatea. Aldaketa gutxi, aurtengo traineruari dagokionez eta iaskoa konparatuta, zelburu dauka aurtengo Hondarribiak? Helburua lehiakorrak izatea izango da estropada guztietan eta parte hartzen ditugun lehiaketa guztietan. Eta mutilak nola daude, motibatuta? Bai, motibatuta, nik uste dut itxaropentsu, ondo entrenatu dute, emaitzak ere onak izan dira bai neguan bai udaberri honetan, eta itxaropentsu hori emaitza ona lortzeko. Ikusiko dugu sorte hon, eskerrik asko, Frantzi. Bale, eskerrik asko. Izugarrizko lan egiten ari dira, Orezko txanda bukatzear da, hemen dator San Juan, Endika Perez, azken txampan mutilei eskatuz, bai San Juan 19:13, Orillok 19:12, Zierbenarekin hor eunenekoak izango dira, Ibon. Zenbat ontzi pilatzen ari diren hor? 3-4 segundoan. Alaxe, hor daude. Dozen ardi bat enbarkazio izango dira. Zierbena, San Juan, Zierbena, Ondarroa. Ea ba. Eta lehen begira Hondarribia, nola ikusi dugu, San Juan ere bai. Hor guen jeneko biurgun horretan erabat, estriborrera etorrita. Urdaibai ez bezala. Hor Hondarribiak metro gutxiago egin ditu, bai, baina korrontea ez du alde izan. Eta Urdaibai, korrontea aprobetxatzen ari da. Pantailan jartzen diguten San Juan darren denbora hori. Orain bai, Zierbenaren atzetik izango litzateke San Juan, bideo finisa aztertu beharko da. Hemen Kaiku, 19:18, orain arteko erreferentziarik onena, hor da Kaikuren. Badabilela, Bizkaitarra, Hau badabil. Asko okuste baino gehiago. Besteekin ezin da, Orezko txandan aurkari izan dituenekin erreferentzia badaukagu. Beste txandakoekin ezin da atera. Hori beste egun batzutan ikusiko dugu, bihar adibidez, Portugaleten Sestaoko bandera jokoan, eta hor, baina hemen txandan berea egin du, 19:19. Eta bandera Bermeotarrentzat okerrik espadute azken metroietan 3-4 segundotan dabil dantzan GPS-a. 53 pala, Ama Guadalupekoa. Hemen da Ama Guadalupekoa, hor da Hondarribia, bai, 19:28, Hondarribiaren denbora, hemengo marka haiena da, 19:20, beraz, denbora oso aipagarriak dira. Oso aipagarriak benetan. Ia Maria erdian, korrontearekin eta zerarekin eta izearekin. Hemen dira beraz Bermeotarrak, baina datu bat garbi dago. 2 segundu, 3 segundu, hor dago tantza, Urdaibai, Hondarribia, Kaiku eta Orio bihar Orezko txandan izango dira. 2 segundo joan dizkio, Oazen bat Bermeotarrekin azken txampa. 2-3, beraientzat izango da, Ibon. 54 pala. Ea ba. Paretik atzera joz. Urdaibai. 19:25. Bermeotarrentzat Bilboko 8. bandera. Eta hor da, estreineko garaipena
Joseba Fernandezen garai honetan asko balio du honek bermeotarrentzat, Ibon. Ikeragarri balio du zalantza guztiak usatzeko. Hor, ranketik Iñaki Goikoetxea eta Mikel Calleja. Vicente Carpinterorentzat ere, zer den, Urdaibaira torri eta lehenbiziko egunean patroi berriarentzat bandera irabaztea honek ikeragarrizko konfidantza emango die. Begira posa eta Jaun Andreok estropada ederra ikusi dugu. Aurrera Sara Uriarte jaunarekin. Bai, hemen daukat, ez tomaten oso posi dago ni, baina posi dago, ez da, Arratsaldeon. Ba, Arratsaldeon, posik esango posipa. Después de hanbeste remero kanbize izan duen. Gaur, por ejemplo, zazpizun diez. Igezkotik zazpi barri, da baten debute. Kantena bate bermiotarra gaur inzau debute, bermioaz. Urdaibaia, zure. Eta, espero altzen duten alako hasiera ematea, TKE Liga honi. Bueno, nik ongin dute bilurrez, bestuin pasak esan goizen, da oindarra bize hori jotak egon goizen, alkarrekin. Da horre, segundo bizedizion duen niruko goizen. Orduen gaur rokin jota, seguke, generalmente ez duitzen holan estropa honik. Bai gaur ikustutenatik, azitzaka, amaitzun jaue, bai, fenomeno. Liga txapeldunak zarete, aurreko Liga txapeldunak zarete, eta helburua suposatzen dut, berriz ere irabaztea izango dela. Bueno, ondino astiro, ondino hauez azigei bakarrita. Ondino beste amazpiztropa da falta da askoz. Hau da pos bat herrizentzako, gautzako eta talentzako. Bai, junbide astiro eta astiro, ze hau asti bakarrintza. Bai, zoztan zin golpi azten bagaizen esaten txapeldu gaizela, ez da horrek ez dago da zurtsunik, Hor, irabazir, bai bizar, eurek pein bazelik egeuri. Sorte hon biharko, zorionak eta eskerrik asko, Antxo. Eskerrik asko zeuri, Hor da Bermeotarren posa, Ibon Gaztañazpi, benetan estropada haundia ikusi dugu. Zoragarria ikusi dugu, eta Antxonek aipatu du, gaur debutari bat bazela Bou Bizkaian, Unai Bilbauri buruz ari zen, hanketik, Mikel Calleja eta Iñaki Goikoetxea, bi lekitxar, San Pedro eguna azte honetan lekitxon kasarren gata guzti ospatu dute, eta bi lekitxarrak hanketik, eta, agentza Zubirirentzat, Alfaiarentzat, Peñat Izagirre, San Juandik etorritakoarentzat, baita guztientzat posa handia eta batez ere Joseba Fernandez. Joseba Fernandez berarentzat, gaur bere burua kanpoan kokatu du gainera eta hor dago datua. Bueno, hemen zelkapena, epaimaiko datuekin 19:25, 70 Urdaibairen denbora, eta marka 19:68 da, asko ibili dira, Urdaibai eta Hondarribia, koskatxo bat berago Kaiku, 19:29, eta gero, laugarren Orio, 19:52, jarraian, 19:53an, Zierbena eta San Juan, Ondarroa 19:55, 3 segundutan, begira, zek ezberdintasuna, ohorezko txandan izatea, alde batetik, eta gero, 3 puntu gehiago biltzea, gaurko egunez. Aurrera, Sara. Frantziz González Txabarrirekin berriz ere, zuk oraintxe bertan esan diazu, ondo, ez ala? Bai, ala da, lehenik eta behin, zorionak eman behar dizkogu Urdaibairi, berak egin du estropadarik gogorrena, berak irabazi du, eta lege honez irabazi du. Diferentzi txikiak izan dira, borroka gogorra, eta, espero ezagun horrela egotea behintzat, lehian egotea bukaera arte. Hau hasi besteik ez da egin, bihar beste estropada bat, baina ikusi dugu, eta zuk aipatu oso diferentzia txikiak traineru askoren artean. Bai, ikusi dugu, bai lehen postuetarako, bai gero laugarren, bosgarren, seigarrenak uste du segundo berean iritsi dela, uste du denboraldi polita espero dugula. Ja horrela den, eskerrik asko, Frantzi. Bale, eskerrik asko. Badoaz, Bermeotarrak ea poliki hurbiltzen diren, baina albistegian ikusi beharko dugu hori, aldez aurretik Patroirik onenaren saria emango dutelako. Ikus dezagun zelkapena, Urdaibaik 12 puntu, Hondarribiak 11, Kaikuk 10, gero Orio. Lau hauek bihar ohorezko txandan. Bigarren txandan bihar, Zierbena, San Juan, Ondarroa eta San Pedro. Eta lehenengo txandan, 3 galiziarrak, Tiran, Ares, Kabo eta Astillero. Patroirik onenaren saria gaur, Oskar Ermorentzat izan da. Bada zerbait, debutaria zarenean eta erantzunkizun hori duzunean, 3 puntu Kaboko patroiarentzat, Vicente Carpintero, Bermeotarren arraun luze hartuta 2 punturekin,
estreineko eguna berantzat eta Joseba Amunarrizentzat bat. Eta elastikoen garaia orain, eta bizkor, alde batetik Euskolabel mailota, lidertza, eta denak jasoko ditu orain Bermeok. Aurrez, esan bezala, Oskar Ermo duzue, patroien zelkapenean, 3 puntu berarentzat, Karpinterok 2, eta Joseba Amunarrizek bat. Eta Ibon, minutu terdi uste dugula, gaur egun albistegia berehala hasiko da eta Urdaibaik erakustaldia eman du, ondo irabazi du, baina Hondarribiere hortxe da, uste dut berriro goi mailako lehia ikusiko dugula. Bi hauen artean eta Erne, hor da Kaiku, hor da Orio, hor da Zierbena, San Juan, segundu gutxitan. Eta debutarien artean datua da Ondarroarena. Ondarroa gaur 7. sailkapenean, Ares 10. azken bitokitan, Kabo eta Astillero. Pixka bat, Mikel, zurekin azken urteetan Urdaibai eta Hondarribiaren artekoa izaten ari da liga hau, eta hasiera honetan ere, badirudi, joera, berdina dela. Eta bestetik aipatuko nuke denbora, 19 eta 25 gaurko baldintzetan, 19 eta 28 Hondarribiak, horrek esan nahi du oso azkar dabiltzala biak. Vamos, avante suave! Avante suave! Albistegiaren garaia orantxe hurbiltzen ari dira Jou Bizkaia ontziko protagonistak, eta Aburto jaunaren eskutik, Alkatearen eskutik jasoko dute Bilboko bandera, eta Tapia Anderea ere hortxe da, bere Euskolabel elastikoarekin. Ea minututxo batean, hor patroia ikusten dugun Karpintero, eta irudi honekin bukaera ematen diogun gaurko emanaldiari jaun Andreok, Euskolabel Liga, babesle berria hemen, eta egungo txapeldunak, Bermeoko Arraun Elkarteak Urdaibaik, lortu du denborarik onena hemen Bilbon, irudi horrekin, segundutxo batzuk atzeratuko dugu gure agurra, hor da Tapia Anderea, Eusko Jaurlaritzako kontseilariak elastikoa, txantxetan ari dira, entzuten dut alkatearekin, hemen bainatuko garela eta ez garela. Banoren bekezen hori. Eta hor da Karpintero, eta bere ala bandera, ara, eta baita uretara salto ere Banjoren beken. Begira nolakoa den, hau mutila. Hau mutila eneko Banjoren beken. Gaur bigarren maztatoztan jonda gaur, Bai, txapela ere bai, eta nonda bandera alkate jauna. Bandera ekarriko altzuten. Bai, noski, nola ez dute bekarriko, iskutuan hortxe izango dute, bere alaterako dute bandera. Bermeotarentzat Karpinterok hartuko du, Vicente Karpinterok. Erne, liga haundia ikusi behar dugu, hortxe dute, ondo gordeta bandera. Ibon, Sara, bihar gehiago, eskerrik asko, hor da, Aburto jauna, bandera ematen Karpinterori. Irudi honekin gure agurra, zorionak Urdaibai, zorionak Bermeo, bihar estropadak zestaotik, orain gaur egun albistegia.